egia esateake badon bere garrantzia, Pilar gizona guantatzen zuk dezu pazientzia. Zete gentzake egun ontako jarduna. Aztiri alden nola gabiltzan, antzeman tripa hutsak, ona sartuta eskalope bat eskatzen dit nei gorputzak. Legearekin kumplitzen dugu Santa Ageda bestera. Nik uste nuen kazetariak ezautzen nindula ondo, lasai egon nahi hemen egon da, eneokinoa joango. Ongi etorri Gabon jainkoak diela. Eskargasko, eso betia, Eso